Eta, guazen bai! Zakauta hemen guztia, bai, hoxe! Hihi! Txantxeta, hain naizela! Aiu, ze berdezue? Antzerki ikusta gatoz. Ez. Aletu etxita dago, Bueno. Atzalde, zirikikute, zineako. Hor kanpoan kartelean ikusi izakezue gaurko pelikula. Bai, tira. Bixente! Hemen Bixente eta Bilo bakarrik gabe. Ba, garbitzaileak, ea. Gu lantegia dakau, Pantxeke eta Bixente, txukunda brillante. Azbea. Baina jolasian nahi da. Hau, beti jolasian. Ume txikita baino kerro da, hau, Bixente. Tira! Ai, Bixente! Hau, zorrian ja perro da, hau, beti jolasian. Torri, Bixente, torri, bisita ukauta, torri. Eguno! Bitu. Antzerkita ikuste datu, zela diotea bek? Areto itxita dago. Bai, esan diket, areto itxita dago, baina ez da kasuik hortxe, dara kieto para hortxe. Inor, ez da hola ba! Inor! Segi eskolara edo etxera ez dakit. Nahi du, Atxaldean, Bixente geldik aniongo altzea gizona. Hau da, hau benetan. Barkatu. Zio, takian. Barkatu. Balda egizu ze, Bixente. Pentsatzen nahi naiz. Unean etorri dialata, aitu. Aretu akutsiko alditeu. Zugatenek. Aitu, guk hemen ordu asko eman ditugu eta gauza asko ikusita ikasi ditugu, Bai, Bixente! Eta nik gainez, beti izan dut aktore, bai. Eta hemen gure Bixente berriz operako kantari. Hore, italiarra ez da dana kantatzeu, ez pentsa, Ze uste, zuepa? Laun artian zea esate jau, Bixente Pavarotti esate jau. Bixente, kantate jo zua behi zeuze. Kantate jo zeuze. Bixente, gauza, honean etorri, nondi zatozte zuek? Ikastolatik. Bero, ikastola bada izundan. Inurritzan da eta Casa Kristonara, alperik etorri aldia base. Kantatuko juzu, pixka, Bixente. Bai. Horai. Bai.
Jarri, eskaritan, jarri. Torri barroa, gaztia, torri barroa. Torri barroa. Baina batxeke, Baina, jarrian eskaritan idiota. Musiko, jarrian. Tira. Txipikate. Ikusiko. Bueno, sartu barroa danak. Sartu barroa. Zin pasatzen. Gaztiak. Sartu barroan danak, sartu. Hoi da, oso ondo. Oia, holaxe. Amen, Vicente. seguru? Bai, seguro. La donna è mobile, vale più malavento, sono a Sorrento, la mia fiore, irrente impacta, l'irte mantiene, l'eremene che torri al cielo, la donna è mobile, Nahikoa, Vicente. Nahikoa. Basta, beste ondo, txalo, bero, Vicente. Txalo, bero, hori da. Ondo. Hori xeriko deuka. Aretu erakuntziko jeu. Bai, hasi ote, zen, bendiga, garbitzen jarraitu berden ta, utzi pixka pasatzen, utzi pixka gazten. Mitxe jarri, mitxe jarri, amiskailo txikila mitxe jarri. Oien, Vicente. Lotza. Bizkata, nik olako ikustetan izein, barkatiko zueta. Guase! Tira, banua, barkatu. Hemen gabe! Zea, modelo aretuan! Modelo aretuan! Eta, ondo izute alda, Vicente? Oso ondo. Ondo, bai, oso ondo. Eta, honako hau dana, zea da, atondua! Atondua! Bai. Jola da! Eta guain, guazen! Antzokitean, bihotzean jo! Xo, biose, dio. Hemen gauza zamek dizuet. Inuntasun garanta da hemen, Bitu guztia bazkigu, hauza garritzen, eta guendikan argitan etengailu arkitu eze. Nola liteke? Hine bada! Linternak nibitzega garbitzen. Linterna? Linternakin, noski! Hoi da, zuen laguntza berko deu. Ze, gidaria berditugu linternakin argitzeko, Zenba linternak jugu, Vicente? Vicente! Bai? Zenba linternak jugu? Lau. Lau linterna, orduan, lau beruntatxo berko jugu? Txoi pixka, segela! Segela zeate, A eta B, Z eta D, B eta D. Z eta D. Esango deu, Z-tikan, esango deu, laua zein da. Laua, etorri nea gaztia, Bitu oso ondo. Eta guain, Z-tikan berdeu neska bat, orduan zango deu. Amarra. Neska. Lorea. Etxo lehen igual asmatitu. Torri jarri me, Lorea. Oso ondo, eta guain, D-tikan berko deu. Bila. Mutila, hartu. Eta guain berko deu, zesa nola zango izu, eta behatzetia. Ez? Neska berdeu. Zazpila. Mutila. Zortzitia, orduan. Hirugarrenian, asmatu da hirugarrenian. Jarri da nahi mentxe. Hemen laguena, jarri. Hiru. Ta lau. Hala? Sualtzea, jarri men aurrian danak. Hemen jarri. Lau zeate oso ondo. Bai, entzuna, pixkate. Bat eta bi. Antzokiko gidari! Linterna! Bat eta bi! Antzokiko gidari! Linterna! Ondo jarri, Vicente, ondo jarri! Irizatzu, eta zaldi honei iriakine. Bat eta bi! Antzokiko gidari! Corona! Bat eta bi! Antzokiko gidari! Ora! Corona! Oso ondo! Tira!
Oain bai guazen. Antzokian bihotzeaino. Bihotzeaino. Aiu, zuen lautza berko dugu, Orduan, aurrena nirekin lau gidariak. Eta beste danak atzetik. Ados daude. Aurrera, hau sartu je! Avanti popolo della discordia, bandera rosa, Torri gaztilak, torri nea! Torri bitik! avanti popolo della discordia. Torri! Gidariak hemen dituguta oso ondo! Amen, bitu! Hai guztatu, aeroportuko pista bezala aludiak nua, Ini, sei aurrera da, alditzen hasi, zerrekoak alditzen hasi, bai, segi, hori, zo, Gastolatik orduan, eta zer bat jaskatzu zuen? Pasa. Tira, a ver, linternakin argitxu bakutakak, ba? Hau da, ba? Tira, pasa. Aurrera, osartote! Oi, bata! Nire broderrak naizena. Nola zeate? Eta ze? Antolauta zeate, Antolauta. Hau genen mahua. Oso ondo, zuen linternak da. Guinu, guinua. Arrainde, guaine, pixente, tira. Hor bat zutik ikuste, hor duk ez dakar, nire beste noretak bertuzu ba, Atzian badak ezuelekua, Ai, hoxe. Ale bada, lekoa nire bezuka beste agatzian. Hemen danak xeita. Hemen xei hori, kalisto, gaur oso ondo. Danak prest, Tira ba, hemen gabe, besauki patituan. Ikusliak, aretura, etorrita bizi pronto, hemen txezate, eserletetan. Badize, modelo areto hau, zea da, espazio italiarra. Zer zanen, gorre pentsatuko zuen, Ba, esan du, ikusliak horre xeita zabetela, eta dana han aurrean gertatzeala. Zena dozitean, han. Bixente! Akidea, zenatokira? Arazo bat dakagu. Arazo bat dakagu, asikia, ene bada. Argi nahi ez, David. Bueno! Ene, eba pixkat, balmoa. Haitu, Bixente. Zer? Gauza. Ta, jagin alditeke. Ene. Argi nahi ez, David. Zer da argi batea, Bixente? Hau da. Hori da. Hau da. Argi batea, hori izango argi batea hori. Ikusi. Hori. Piztu. Eta. Ez da. Ez da. Ara da. Atzeko piztua da. Piztua. Piztua. Pizko, Bixente. Aitu, argi batea da. Oso ondo. Aitu ba, hori. Bai. Aitu. Lintena jasoko ditut. Argi baina bada bita, ez ditut eta oso ondo indezue, Oso ondo indezue. Hola, xe, Bixente, hemen linternak. Hemen gordeko
sartu, Vicente. Tira. Hau, oholtza da. Eta hemen ikusten dituzue, hemen ikusten dituzue, hau da. Hau, hemen goiko horita, atzekaldeko horita, bestea beketa. Oiala hori ikusten, horiek teloia dira. Eta teloia honetanak batea, kamara beltza osatzen dute. Ez da boletia. Ez da berdea. Ez da urdina. Ez da barroia. Ez da txuina. Beltza da. Beltza? Horretik esaten zaio kamara beltza. Beti beltza dalako. Ta zer dako baditu kamara beltz batek? Bitu. Esena mugatzeko. Ta albotako eta atzekaldeko trastea diskutatzeko. Bai, bixe. Kamara beltz baten zatitiak. Albotako teloiak. Bambalinak eta atzekaldeko teloiak. Ikusi, bai, hemen hau, Hemen hau. Bai, hemen hau dago egin. Bai, Ba, hemen hau. Gente! Patxeke! Patxeke! Vicente! Hala dao? Vicente! Vicente! Hala dao? Patxeke! Patxeke! Vicente! Hundara eta beste aldea eta ditu bada. Hori ba, albotako teloia. Hemen ikusten dezue teloia hau. Horrez izan hau, bambalina. Izena politia oka, Bambalina. Zer zea, Vicente? Kontuz! Fokua! Hala! Fokua! Hala! Fokua! Ni hau inventua, ju. Gonean zera badao, barra bat eta... Fokuaren zan! Foku guztia hotxe daude zintzilika jarreta, hau da inventua da, ez da una. Bueno! Baina hau dio, bambalinak, zera, dio, emana dio, nena hau, gora edo, berdia, Gora. Vicente, gora, bambalina. Makina da, hau, Makina da, hori jotzeko, ez dutza, bitu, hori eman da. Hori, bada. Bai koa, azkarra ezin da, Vicente. Azkarra ezin da. Direka sartu jozu, Vicente, mantzueko eta, hola, hemen txidiara txongo de hemen. Tira, hola! Tira, hola! Apa, hola! Hori da! Apa, hola! Hola! Eba! Hortxe, kieto gara, hortxe, ondo gara, hori da. Zaboi, bitu, hemen. Hemen ikusten dezu, bitu. Hau dutia, Hau zea da. Atzekaldeko teloia. Bai. Eta hau berriz, irikita itxitea. Akutsu duzuen norekian. Bitu, hemen ongoa. Hemen, ea da. Honekin izango tea. Irikia da. Hau zara, ikusten nola, irikita itxitea eta. Baina, Vicente, zea hor ba. Barkatu! Itxite logia, Vicente. Arrapatu nauzu! Itxite logia, Vicente. Maduzu sokai. Itxi. Baina txingo berriz. Beste aldea, Vicente. Hoi da oso ondo. Hemen ba, atzekaldeko teloia. Han zea dakau,
zineko pantailaren hortxe dago, eta proiektorian dago, handikan, eta zente pelikula. Bai, hoxe, handia da, txui-txuitia da, Bai, hoxe, berjata beste txui-txui, Ara bestia. Teknikaria. Teknikarie, eman alditako soinuak eta argiak eta musikak eta horietan aman batzituzte. Listua diabek, Pentsa. Bai, bexe. Fokua. Nik ez da gita bitien, xente. Guantxe esan den. Eba. Está bien. ¡Epa! ¡Ini! Hau bombilla motorua bixente, kendu paretik. Kendu! Zau berua. Frontala! Frontala zen izangoa? Bai. Aurretik datorren artikia. Frontala. Frontala. Bai. Zenitala! Zenitala! Zer izangoa guzti pena datorrena. Bai, xe. Bai. Kontragia! Kontragia! Atzetik datorrena izangoa. Bai. Eta eskera? Itxituta, zertu bixente. Epa! Txali, nada! Ini! Hor da, hotx. Hene bada. Beretik gora datorrena. Ai! Hau zea, bitu bixente. Argia presta. Aio, Bixente! Bai. Argia presta, eta baina soinua presta dakau. Soinu. Presta, oita. No pixkat, hori asmatuko teu. Epa! Argia prest, soinua prest. Hasta dila ba, espetakulua. Bai hoxe. Baina hortako, lehenbiziko gauza, testua da. Norbaitek historio bat idatzi berko ba, Ba, norbait hori, historio idatziko una, autoria izangoa. Autoria. Ni autoria izango nahi. Zu izango atzea? Bai. Hortzea, hori da, hortzea, iniziatiba, ona. Autoriak, bi motatako antzesanak idatzi ditzake. Komedia, edo tragedia. Komedia, beti izatea, jendea entretenitzeko eta parra eginarazteko. Eta tragedi batian, beti badago, larrian bato, desasteren bat edo, kalamitateren bat. Hori bezala ba, autoria. Etxu! Autoria! Batean! Kubo buru besokerra. Maresiano. Pero izugarria, sentitu zuen. Punto! Koetearen kotorrak zutan zeuden. Eta puntua! Maresianoak begiak ireki eta paisaia raro batean zegoela ikusi zuen puntu! Maresianoak
dirua pixka altxasuen. Eta... Hemen testua. Eta guai bai? Lanea ba! Dane minda. Tira. Zuzendaria! Non da zuzendaria? Zu! Ni? Zuzendaria! Bai. Ni hemen zuzendaria. Ni garbitzailea naiz. Nik zain gazotik egiten, Txu, zuzendaria, txu. Bino, iso garri. Aitu! Baba, aleza zu bixente. Habrez, Ikusi! Hemen xerikan ale. Ni, zuzendaria. Xerikan naiz. Zai? Tira, horatu behar, da. Apa, utxe nau. Xerik naiz, Ara, ni bada. Bino. Bino. Uri zetako zu bixente. Bueno. Habrez. Zuzendaria! Ni zuzendaria naiz. Hori zatzen sustatzen? Hau. Xitatzen bino. Txopxa. Ni zuzendaria naiz. Hori da. Hori bai. Ingelesago nahi duzu. Ni zuzendaria naiz. Justo! Ni zuzendaria naiz. Autorearen testuari forma gramatikoa ematen diot. Eta orain, beharko ditugu, tira, pixka bat, eszenografia, dekoratua, atrezoa, jantziak, makilatzailea, leapantzailea, lanera dena! Dekoratua, bezala! Dekoratua behar duzu. Benez, hau dekoratua. Zabor asko! Hori da. Banoa! Nik orain bidoia pentsatu behar dut. Zabor asko! Tira, eba.
Noski! Pistea! Orain, pertsonaia interpretatuko dituzten aktorea beharko ditugu. Marziano bat eta lau lurtar. Eta nondik atera behar dunik Marziano bat? Izango nahi. Izango zara Marziano? Bai. Oso ongi behar, aurrera, kastina egin behar dugu. Lehenengo gauza, kastina. Kastina? Bai, Zer da? kastina, aktoreak operatzeko ditzen den proba bat. Proba! Ez, lehenengo gauza, zure izena, zein da zure izena. Galdera gazta da, Izena. Richard Aguirre. Zora gabia, Richard Aguirre. Entzun, Richard, nuen egin ezazu. Marzianoarena, tira. Zora gabia. Eta orain, ona hemen Marzianoa. Eta orain beharko ditugu. Lau lurtar. Eta nondik atzera behar ditugu orain, lau lurtar. Nondik, zaborra beste dituzkago hemen, zaborra lurtarrik ez dugu hemen. Baina, hauzu gauzatxo bat, zuen lurtarra zarete. Horregatik, eta zenbat asko dago hemen, baina behar ditugu lau. Orduan, hartuko ditugu hemen dipi, eta adibidez hartuko dugu zu bat. Linternak inatera zara. Orduan ez, linternak inatera zara. Zu bat, atera zu. Eta neska bat, Torri! Zuk ez duzu nahi. Nire ez duzu nahi. Orduan bi mutik hemen dipi, atera zu. Neska, hausako diek. Eldurtuta zaudete, orain. Beharko dugu, hemendik, bertatik bi mutik ateria, hemendik bi neska orduan. Zu bat, eta atzekaldean baldo dugun neska bat, zu bai. Atera zure. Bi neska, eta hemen horrela zen. Hemen jarriko gara. Azten bakoa. Horrela, zongi, jarri
어서! 빨리 니 나이스! 한지연이 생각할래요, 어서! 나이스! Aquí está. Está todo París. O sea, París, dictador, el artista, no es mi, o sea, París, dictador, el artista, no es mi, o sea, artista, nice, eta zuek ez. París, dictador, el artista, 내가 venga, da. 아, Şu, anı şey yaptı neyse. 그래. O sea, 하늘이 우성이. 니네 상체를 생각할래요. 간소. 그러시거라. 이따 수상고 사람이라면 잘래요. 이따 나 또. O sea, 루타는 한지야. 루타는 사모리라 잘래요. 그래서 별도이도 사건 비슷한 한지야. 별도이도 라우 찾는 거죠. 일단 라우 비슷하죠. 사요. 내려. 한지에다가 여기. 어서 오기. 너는 별도이도 찾는 거 좋아. 일단. 별도이도 이리아가 이사에 마키나 세일이야. 일단. O sea, esa, beharko dugu norbait. Da hora dira bat eskutatzen, zer ez duna zer egin. Orduan, hartuko dugu, makinatzaile bat, behar dugu, izango zela daztu. Eta hori kontuz kableekin, hori gabe. Bai, beste batean zu. Bai, tira, otorri. Eta hori oso ongi, txalo bero bat, Begira, hemen horrela makinatzen dugu. Ikusi, begira, horrela makinatzen dugu. Taka, osea, tira, oso ongi. Hori da. Oso ongi, Cristian. Buah, oso ongi. Zaudete mundialak, osea. Oso ongi. Buah, oso ongi. Eta orain behar dugu, zera? Martzianoaren jantzia, ekarri, zera Martzianoaren jantzia hori eta bentzarena. Hori jarriko dirago Martzianoari. Osea, Richard Raúl dikan. Hora jantziko dugu Martzianoa. Zera! Martzianoa! Sevilla. Ahora, Susana. Sevillana. Kuba buru, Marcianoa, behar dugu Kuba buru behar dugu, laguntzailea Kuba buru, hau behar dugu. Ikusi. Richard, horrela zen. Kuba buru. Eta orain, laguntzailea behar dugu, beso erratz behar dugu erratz handia. Ea aurkitzen duzun, horatzek aldean, eta, beste hori. Eta, hau ere bai, behar dugu horra oso Martziano. Tira, harrela zen, beso erratz. Oso ongi. Irabaitzailea, behar dugu. Sevillana. Osea, hemen. Martzianoa! Sevillana. Hemen dago, jai pixka, makortu pixka. Martzianoa, makortu pixka bat. Horrela zen. Oso ongi. Osea, hortzik prest. Mila esker. Salome bat. Osea, artista bat naiz. Osea,
Irakurri mesedez. Nor zara izaki bitxi hori eta zer zabiltzanen? Zerago. Nor zara izaki bitxi hori eta zer zabiltzanen? Zerago. Nor zara izaki bitxi hori eta zer zabiltzanen? Oso ondo. Irakurri mesedez. Eta nora zindoazen ba? Zerago. Eta nora zindoazen ba? Zerago. Eta nora zindoazen ba? Oso ondo! Entzun dut, nola esan dezuten? Oso ongi egin dezuten. Orduan zer? Denak prest? Bai? Aztatila ba! Eman aldia! Lehen eta behin luztarrak eta martzianoa, seri mesedez hortik, oraindik ez da eta zuen txanda. Bai, seri. Hemen luztarrak hemen eseri dezuten, bai, oso ongi. Seri hemen, oso ongi. Esaldi horrezuten zu, eta zu. Bai, zuzaldi horrema, eta zu dira bera, bai. Gero bukaren landenek esango dugu, launa, abxetuko ez dut, bai. Oso ongi, danak prest. Zora, Gabria! Jaun Andreok, ikuskizuna astera doa. Mesedez, itzali zuen mugikorrak, eta... Balda, bila? Hemen zinabuka jo jane, ez da pibide bosokitik, izan zinagan hemen, Batxe garritu deuta, kontu zibilideo, hemen gaude eta. Hamuga proso zaka zen bat. Bai. Gozatu emanaldia. Lau zaborditzaileak, gelditu gabe zebiltzan. Errastatzen, fregatzen, distiratzen, eta dena txukun luzten. Etorri luztarrak, etorri. Hasiko gara, garbitzen eta hartu, tresna bat hartu, beste tresna bat, hemen bat dugu bat. Hemen ere, bat dugu bat, tori. Eta zu, tato bat hartu dugu, tori. Hemen. Oso ongi. Eta distiratzera. Dena. Zema sabor dagoen hemen. Gero bada. Eguerdian, geldialditxo bat egin zuten, atzeden hartzeko. Itzaletan zeuden, erdilotan eserita. Torri. Tori gaztea, tori. Atzedentxo bat hartuko dugu. Hemen eseri hemen, dena. Hemen, albo batzean, bai. Eta bat batzean, leherketa baten antzeko burrun bantzun zuten. Terminari! Burrun bat! Tira! Zer da hori? Berdurtu zaude? Pixka bat, bai, horrela, zer da hori?
Altos. Wat heb je voor zin te doen? Oh, hou een susto. Ciao, Vado, eh? Oh, duace! Se tu la po. Su taverando ja, mi kusi su ten. Picasso. Telefono. Oh. Già! Sis buon halki. Eta lutara. Lerki tak se le kula no bil disiden. Tori. An lurean. Isaki araro base goen. Burua. Fregatzeko kubo baten tankerako zuen, eta besoetako bat errazta zen. Hilda zegoela ematen zuenez, lau guztarak pixka bat gehiago hurbildu ziren. Pixka bat. Ausartenak, Izaki arraroa ukitu zuen. Base! Bine bata! Luptara! Benetan beldurtuta zeuden! Beldurtuta baina ala ere! Kuriositatea zeukaten eta pixka bat hurbildu ziren. Luptarotako batek galdera egin zion, nora lehenengo galdera. No zara izaki bitxi hori eta zer zabiltzamen? Esaten du, Marte planetako kuboburu mortzian badela, eta istripu bat izan duela. Buma! Orain, beste nurartak, luztar batzek egin zion beste galdera bat. Esan, ozen. Eta nora zinazen ba? Martzianoa, zaborbiltzailea da, zure bezala. Kasualitatea. Galaxia garbitzen dabil. Esaten du, lurtarrak direla bere bizitza martziano guztian ikusi dituen izakirik naratzena. Martzianoa, benetan bizkorra zen, garbitzen. Hai. Eh?
Lurtarrak, lilurak jarritu ziren, Zenoski, momentutxo batean dena, zilarra baino destinatzua utzi zuen. Handik aurrera, lurtar, zabor biltzaileak, eta martzianoa lagun minak egin ziren. Eta baita zaborkideak ere. Makina bat zaborren kide. Eta bai, laguna! Laguna! Rumpa. Baina batik aurrekatzen, Retate. Otate, re. Para tutti, cosa faccio? Giorni, metti te. Sippa. Guarda, corri, fortita. Vediamo, ripete, salti parli, sappi. Hortxe dana, txalekoak eta dana, paperak eta dana, entzi txaleko hori dira, oso egin dizute, eskerrik asko, oso ondo, oiko ezen bera, tira, oso ondo, pasen bera, kontuz kabi egin da, hori bin kontuz, hori gabe, oso, mindik, nahi zeri. Kontuz, Kabi egin da, oso, kable eskoro, hemen, hori da, haitu eta, txalo bero bat, ikusri entzate bai, Haitu Vicente, ikusri gabe, noretzen izangoa bat zalaparta duena, Bai, juni lertu dugu, Hori gaurko aldia dara garitzeko atalta. Patxeke! Zer da, guai, Vicente? Du bat? Dago? Eta zer da gana, bezu bat? Eta? Baldabil? Ara! Ara! Argibitu da! Argia piztu da! Argibitu da! Ene bada! Aitu! Urtia da bazkigu hemen! Eta garbitzen da, etengan du aurkitu ez, Hau, arate barkia! Aitu, ikusi! Aitu, sartzen nire muturiko balanta esartzeko bizten da, Hau, eman hau diazi baino lehen, zalin, behar da, bai, Marixe. Aitu, Vicente, eta abek, foka begitzan ikon, ditugu. Zalin, ze, argindara gazti da hor, Ja, ezkentza, Gio, nausik etorrikoa, udaletxeko etorrikoa, eta zango guzi, izatezu edo, jolasian. Aitu, Vicente! Vicente! Xa, musika pekatu. Haure txan dugu, ondo haude. Hola bai, tira, hori guen, txamarra.
Forse alla giornata, Berrino, torni cosa? Devi visitare? Vai, vai, vai.